Euskaraz, batez ere nor sintagmaren pluraltasuna adierazteko erabiltzen ditugu pluralgileak. Nori sintagmak e pluralgilea erabiltzen du. Eta nork sintagmak te edo e. Bisitan etorri zaio Jon. Bisitan etorri zaizkio Jon eta Ana. Eskuan dauka pilota. Eskuan dauzka pilotak. Arrastaka daramazue poltsa. Arrastaka daramatzazue poltsak. Ongi da, gazteak, orain zuek. Laguntzeko objektuaren edo subjektuaren plurala pantailan izango duzue. Has gaitezen, hiru, bi, bat, esan ozenki. Leioa ireki du. Leioak ireki ditu. Sagarra izugarri gustatu zaio. Sagarrak izugarri gustatu zaizkio. Goizean eman dio txostena bankura eramateko. Goizean eman dizkio txostenak bankura eramateko. Kepa gorriz jantzita joan zen antzerkira. Kepa eta Jon gorriz jantzita joan ziren antzerkira. Anek eta Inak pozik eraman zuten Jonen oparia. Anek eta Inak pozik eraman zituzten Jonen opariak. Liburua goiko apalean dago. Liburuak goiko apalean daude. Edalontzia, sukaldeko armairuko apaletako batean zeneukan. Edalontziak, sukaldeko armairuko apaletako batean zeneuzkan. Ikatza ematen badiezu, haserretuko dira. Ikatza eta egurra ematen badizkiezu, haserretuko dira.